Dena den, hemen Kodro eskuekin eta adirazten ari denaren arabera joko apur bat egaleratu egin nahi du Txomin Barzinari protagonismo gehiago eman, Raul Gainan eta Espin gaurkoan ez dabiltza oso fin eta gian apur bat egala aztoratuaz, hor egon daiteke Errealaren aukera apurretakoa. Ritmo falta handia duka baita ere, partiduak, baina ere oso makal ateratzen, dena oso previsibilea da, esango genuke. Ibarrek egiten duena bai ikusten da, baina bueno, hori hor dago, baina Sansek egiten duena ere gauza berdina, movimento berdina dira, eta hori lehenengo igual uste gaben harrapatzen bali maduzu, bai igual minen izakezu, baina gero hortikan aurrea, batez ere hitz egite bali madera atzelaren artean eta bar, oso horrez gelditzeko moduko jokaldiak dira. Ba ikusten duzulako aurretik nola datorren dena. Javi Ros, Altuna, Balinek ikutu du buruz, Kijera, Vincent baloi eske, berarentza da. Hola oso zaila da, berari begira baloia hartzea benetan abantaili gabe. Urdi amarran itxatxita bali madago orduan errezago da, zelai oso ikusten duzulako, ez? Baina berari begira, bere aurrean 2 metrora, benetan oso zaila da, jokaldi bat ateratzea. Espin, Raul Gainan, Gainanek eskubira hor da Lanzarote. Hor da ezberdintasuna ez batetik bestea, ez? Albistegik atzean utzi du Txiki Lonbrainari eman dio. Eibar orain jokaldi antolatu nahian, paseak lotu nahian, Kijera, Lago Junior, gorputza sartu du ondo eraman du baloia, aukera izan dezake erdiratzeko. Atzera Jon Altuna, jaurtik eta oso ondo itxi dio Javi Rosek. Gero Txominezta iritsiko, alboko sake aterako du Eibarrek. Atera dute azkar hor da Lantza, jaurtik eta kanpora. Bigarren mailan bitartean Ruen Castroren gola Betisentzat, Gironak huts Betisek bat, gogoratu, partida hau amaitzen denean. Bigarren mailako partida izango duzuela. Balaidosetik zuzenean Celta eta Villarreal B, aurrez aurre. Eta beste aldaketa, Joseba. Plaxe da bai, Diego Kaskon izango da. Manis Mandiolaren azken apostu arratsalderako zelaia utziko duena Lago Junior. Hirugarren aldaketa egin du Manis Mandiolak. Momentuz bakarra Kodrok, baina badirudi bigarrena ere berehala egingo duela. Hori jarrare ikusi dugu izatakit bihurritu duen orkatila ere. Iñigo Martínez, iztarra ikutu eta ikutu ari da. Eta badu zerbait, Esan diogo, nabaritu dula zerbait edo. Iban dijoa. Bai, erremate bila dijoa. Gora dijoa, Iñigo Martínez. Bi hegalekoak, Arkaitz eta Morgado geratzen dira atzean. Gaztainaga eta Iñigo Martínez gora. Txominek aterako du falta, ipini du. Bigarren zutoinean iritsi da, beste baloi bat sartzeko, azkenean Espinek urrundu. Binzenek ezin kontrolatu, albotik aterako du Sansek. 12 minutu eta luzapena partida bukatzeko Ipuruan. Eskoz gehiago espero genuen gaur. Eibar Sanse partidua ikustera etorri garenean, Juana. Nik ala uste nuen, Nik ere bai. Nik baina gogoan okan berriro Sanse ikusteko, gainera liderren aurka eta berren nola moldatzen zen, da bar, baina dezizio txiki bat izan da. Baita ere hori kontuan hartu behar da, Ibarrek bere lana ondo betetzen ari dela, ez dio usten Sanseri berak nahi duen jokoa egiten, eta horre Sansek arazo handia ditu baloia mugitzeko. Sanseren arazorik handiena da baloi honak izan dituenean, edo baloia ondo jokatzeko gero izan duenean, da bakarrik egon da utz asko egiten nahi dela pasetan. Eta hori arazoa da. Horrek ja ez dauka zer ikusirik propostarekin da bar, baizik, eta hori ja arlo teknikoa da, ez? Utz asko egiten nahi diala, eta bar. Eta hori da bizka bat gertatzen ari dena gaur, ez? Eta bestela Eibar, bueno, ni lehenkoarekin jarraitzen dut, Eibarrekin azkeneko momentu arte jarraitu behar da, Eibarrek badaki
Ez duela sekula egingo partidu ikusgarri horietako bat. Baina sai egoten dela, bere momentu iritsi zai, eta horre esperientzia askoko jokalari hauek, osi momentutan, ezer ez daunleku batetikan, aukera sortzen dute. Orbegozo, Joseba. Halaxe da, Orbegozo Azpeitiarra berdeguneratuko da, Jonathan Aniza Jamoren ordez. Normalki Jonathan izaten da, une hauetan ateratzen dena, orain alderantziz, eta Azpeitiarra zalantzari gabe gogotsu izango da. Hor da, Orbegozo, bere anaia ere aurrelaria da, Lemoan jokatzen du. Gaur konpromiso handiko partidua. Xavier, gaur konpromiso handiko partidu izango dutela ba, Mirandesen aurka. Bai. Gaur orgoian dauden gehienak jokatzen dute, Osasuna B eta Real Unión, Athletic Peñaspor, Lemoa, Mirandés. Partiduri ez da oraindik hasi, seiretan hasiko da arlo nagusian. Mirandés ere indartsu iritsiko da. Joan zen astean Alavesi irabazi eta gero sekulako giroa egon zan. Jendetza joaten da Mirandesen partidak ikustera. Eta joan zen astean Gasteizetik ere joango ziren batzuk. Azkenean liderari irabaztea lortu zuten, 3. postuan da Pousoren taldea, 50 punturekin. Baina Lemoak irabazten badu, 57 izango ditu eta hortxe dago. Ez dago alderik. Baloi luzea, Rosek moztu du Sanserentzat, spin, lanza. Baloiak kontrolatzeko lanak izan ditu, azkenean Morgadok kendu dio. Morgadok ez zuen atzera jokatu nahi, lanza kanpora bota du. Eta albotik aterako du Sansek. Ibarrek ere garaipena behar du, bestela berriz ere Alavesi sailkapenean berdintzeko aukera emango dio. Gaur horrela bukatzen bada, 55 puntu izango ditu Eibarrek. 52 ditu Alavesek, baloi arriskutsua, azkenean Iruretak atezainak ikututa atera du. Pase hori intentzioa bai, baina ez iritsi lanzari, Morgado gora, Txomin baloi eske bere ondoan. Azkenean paseri gabe geratu da. Itxi egin dira, Txominek ez dio aukerarik eman. Ez da moitu ere egin, beraz zijoen bidean jarraitu du berak, eta azkenean ez zekien zer egin ez. Baina aurreko jokaldian atezainak sekulako arrisku hartu du, ez? Konfiantza asko. Urrutira junda. Baina konfiantza asko iritsiko zela eta bar, ez? Eta, baina ja partidua tortzen ari da momentu batera, momentu garrantzitu batera, ez? Ja, 58 minutu bigarren zati honetan, azkenean utzak asko ordainduko dira, eta kontuz gibili behar da. Dagoen puntutxo hori, ez batak eta ez bestea nahi ez duten nahi galtzea, eta hondik eta gutxi hori barrek. Alboko sakea Eibarren alde. 83 minutu tardi. Kijerak aterako du. Biltzen. Hortxe ikutu du baloia. Estañaga. Javi Ros. Ezkerrez. Txomin eman dio, honen keinua Raul Gainandu aurrean. Ja, Bizkarrez egonean horrein behartzen, Bizkarrez egonean. Baloi ona Orbegozorentzat aukera Sanserentzat, jaurtik eta Xavier Iruretak geratu du. Movimento ona, atzelarien lan txarra. Bizkarrez dagoela orduan egin behar zaio, orduan jun behar dagora, ez zaio buelta ematen utzi behar, baizik eta egin duena da atzerago jun, besteak Txomine buelta eman du, eta hor ja Txomin gelditzea benetan zaila da, abiadura askoka. Eta gero movimento ona, Mikel Orbegozorena, jaurtiketa ere bai, oso behartuta izan da, eta Eskubiz bigarren zutoinean ipini nahi zuen, erantzun ona eman dio Iruretak, erdirak eta gauna orain Bintzenek. Toño. Hortxe Bintzenen erdiraketa. Toño atezainak harrapatu du baloia. Orbegozo buruz ikutzea lortu du Azpeitiarrak. Altuna, lanza.
Pasea, Kaskonentzat aukera